Zumaian, Itzurunen biltzen diren harri eta arkaitzek sortzen duten paisaia ikusgarrikoa. Itsasoak eta haizeak zizelkatzen duten unibertso honetakoa da Sara Uribe Etxeberria poeta. Eta harenak dira gaur gurean, hizpide izango ditugun Kuntzak eta Kerak liburuan bildu dituen poemak. Sara, zer sentitzen da norberak idatzi duen lehenengo liburua kaleratuta ikusita, lehenengo liburua? Egia zen, postasun handia sentitu izan dut, baina bertigo bat ere etorri izan da berekin. Eta, guain danan eskutara da zerbait bihurtzen da azkenean, zure bizipenak eta, baina oso eskertuta izandako erantzunakin. Eta, horren arira bizitako guztiakin ere oso pozik. Sara, zeure herrira etorri gara? Bai. Zumaiarra zara? Bai, Zumaiarra. Idazten, gaztetatik, esango dugu, denbora asko idazten, aurretik saritua izan den liburua da, hau, Donostia kultura poesia saria eskuratu duena, baina aurretik bestelako sari batzuk jaso zenituen. Bai, Urruzunon eta Resurrekzion Maria Azkoene, bai. Eta idazten, ordutik, esan dugu, lehenengo liburua hau, eta poesia bidez, azala erazten duzu, barruan daukasuna? Egia zen, hasieran egia da, azinitzela eguneroko bat edo horrela idazten, neuzkan gogoetak eta horrelakoak idatziz, baina egia da gero bideak poesiara eraman nahuela, eta gehiago gustatu izan zaidala beti poesia irakurtzea ere, orduan hortik datorkin nik uste dut horrelako zaletasuna poesian. Idazteko. Zuzenbidea ikasten zabiltz? Bai. Zemakarren urtean? Hirugarrena. Hirugarren urtean? Ikasketak eta tartetxo hartun suposatzen dugu idazten jarraitzeko edo bai. Ze tarte hartzen duzu idazteko? Egia esan, ez dut tarte konkretu bat hartzen, baizik eta etortzen zaidan inspirazioa edo gogoa daukadanean idazten dut eta horrela. Baten bat, batuko zaigu, elkarrizketara bai, liburuari buruz hitz egingo dugu, eta barruan dauden poemek zer dakarten jakin nahi izango dugu, baina batuko zaigu baten bat elkarrizketara. Berezia da zuretzat, Mikel? Bai, egia zen hasieratikan Urruzunon eta beti hon izan geha batea, eta literatura mundu honetan eta prozesu honetan hasita beti izan dut bide lagun, eta kariño berezi bat dakar behar. Mikel Aion, idazlea etorriko da, berak ere liburuak kaleratuta, eta badabil, gazte literatura hori sustatzen bai, bere lanak ondo egiten, bera beharro gongo da. Zutaz, Sara? Ez dakit, espero dut, baina oso pozik beha etorri izanaz, eta izan da erreferente bat bide honetan. Zaurgarritasun delikatu baten edertasun biluzi eta gordin hori litzateke niretzat erradikala izatea. Kuntzak eta Kerak. Bai. Sara, nolakoa da izenburua jartzea liburu bati? Egia zen, hitz hauen existentzia ere enekin, oen dela 2 urte arte, eta beti kostatu izan zait izenburuak jartzea zerbait inda da honean, ez? Askotan izenburu batetik hasi ohi naiz, eta nire pixukide sakandarrak asko ibiltze zituen hitzak zian, eta atentzia eman zidaten da horren arira pentsatu nun titulu egokia altzala izan, erabat barne biltzen dulako, liburuak esan nahi duna eta beste modu batea ere zatitzen du, fonetikare piat gustatu zitzaiten bihitzena, elkarren artean dakaen esan nahi antzekoa, baina eraberian desberdina. Iztegira bazuez, itxura izango litzatekelako bai bat eta bai bestie, baina erabileran ezberdinak dira. Hori da, batek konotazio negatibo bat izango zuen, eta bestiak positiboa edo. Eta hori asko gustatu zitzaiten, bien artiko. Kera hori izango litzateketan, kera antzekue. Bai, hori da. Eta kuntza ja txarraue. Hori da, itxura txarra edo, bai.
Hala ere, gustatu zaizu berbekin eta esaten zabiltzena eta soinuekin eta jolas egita liburuan bebai? Bai, asko. Musika asko gustatzen zait eta kantutan ere asko egiten den zerbait da. Eta, gustatu zait, joku hori edo mantentzia irakurleakin edo. Bueno, eskaintza, hasten gara nien, eta liburue, bat ematek idazten duenien eskaintza hori edo, eta purtsu bat esaten zabiltz eskaintzatik ja, barneko okada trakets bat izan dela hau, barrutik datorren, zeo zer da, idazten duzun poesia, Sara? Bai, iruditzen zait, beti pentsau izan detela zerbait oso barnekoa eta sortu dana izan dela, baina denborakin konturatu naiz inguruakin eta kanpoko munduakin erlazio gehiago dakan zerbait dela, eta erabat lotuta daula, kanpoak sortu ditela barne hau. Hasten gara, liburua zabaltzen dugu, eta lehenengo berba min izango da. Bai, hasiera nahi nun, poesiakin izan nun hasiera horrekin lotu, eta poesiak niretzat suposatzen zunakin, bai. Eta irakurleari ere poesiakin duen erlazio hori azaleratzeko edo, eta min egiten digun mundu honetan, poesia ez dela zirujau bat baino ez dela, eta zauriak irekitzen dizkigula, eta gero itxi edo, alba da. Min hori, sentitzeko erasko daudelako, ezta? Poema izaten da askotan bebai, barrurantz begiratzeko tresna hori, askotan, eleberriak eta novelak eta badira bebai, ezta? Kanpora begiratu eta bidai fantastikoak egingo ditugu askotan, baina poesiarekin egiten da bidai hori, baina minak eta emakume gazte baten begiradatik, minak asko izan daiteke eta askotarikoak, bestak beste, erortzen ari diren bombek ere min egin dezakete. Bai, erabat. Minak erabat zeharkatzen gaitu, gure bizitzako etapa guztitan, gaztetasunean ere bai, eta nola ez, mundu mailako egoera honekin eta genozidio batekin laukan, bizideun min hau bai. Zelan antolatu dituzu poemak? Sara, noiz ikusizu poesia idazten hasten zara? Badituzu poematxu batzuk eta noiz ikusten duzu? Liburu bat hau, bi atal ezberdinetan, nola antolatu, nola egin hau dana, bakoitzari titulua jarri, honek lan asko dauka bai. Noiz ikusten zu zenbat lan egin eta gero hemen liburu bat egon daiteke? Egia zen oso kaotika naiz eta erabat modu kaotikoan egin ditun olerkidanak, eta gero denborakin eta modu oso intuitibo baten izango nuen, zegia zen, enekan oso argi, baina guain denborakin ikustetela eta perspektiba hartuta, iritzai zentzu bat dakaela, zurrunbilo hortatik ere, zentzu bat bilatu niela poesiei, batzuk lehenago, beste batzuk beranduago, osatzeko, eta abarri nitunak, eta forma polita hartu dela eta bateratua edo. Eta lehiaketa baten esan dugu sari eskuratu, eta saria eskuratzen duen, lehiaketan, saria eskuratzen duen, emakume gazteena. Lehiaketen geuze honena, inok ez dakile zerriatzi duen nork. Orduen, epaimaiak hau emon da, ez daki atzien nor dauen. Eta gero, epaimaiko kideek esan zuten bebai, sorpresa hori, poesia aldetik eta, ikusten da, begirada gazte hori, baina, poema oso helduak direla bebai, aipatu zuten. Bai, egia zen, heldutasun hori enun espero, hasiera baten edo, enun pentsatu horretan ez da momentu baten, baina egia da gauza kuriosua dela lehiaketena ez dakizula zein da honatzean, eta kuriosoa iruditu zitzaiten, beraiek niretaz zekaen beste begirada hori ezagutu gabe edo. Liburuen artean nire gomendioetako bat, edo momentu honetan igual nagusiena izango litzateke liburu hau, emakume arkeologoak Gipuzkoan. Liburua erakusketa batekin lotuta dago, erakusketan dena sartu ezin danez, liburua ere atea da. Berez, 20. mende hasieratik gaur egun arte, emakume arkeologoen historioa edo pixkat kontatzen da. Gehien bat mende hasierakoak oso itzalean gelditu dialako, bere senarren lanaren atzetik, nahiz eta bereiek lan berdina egin. Orduan guzti hori pixkat biztarazteko,
liburu atera da gehien bat hori hortik gaur egun arte. Bez? Belaunaldi desberdinak, emakume desberdinak, normalen argazkitan ateratzen ez geanak, gu gehalako beti horri biltzen geanak argazki gateatzen eta dokumentatzen. Orduan hori pixkat biztarazteko liburua historio nahiko potentea da, politia, ezagutzen ez genituen emakumeak ere badaude hemen, gaur egun arte, gaur egungo gazteenak ere bai batzuk ja azaltzen dira. Ezin dia denak sartu, azkenen ezinezkoa da, batzuk ja historioiek galdu egin dira ez direlako jasota ditu inun, baina bestela pixkat ezagutzeko gure lana zein dan eta lan honetan gabiltzan emakumeak zeintzukean, nire gomendioa hauxe da. Poema liburua irakurtzen hasten gara bai eta badaude berba batzuk oso politak direnak eta oso fonetikoek direnak eta errepikatuko dira eta nimino izan daiteke euretako bat, nimino sentitu, egon, zelan sentitzen zara, badalakon, aletxu hau jarri nahiko nuke, gertatzen ari den guztiaren aurrien, txiki sentitzen gara edo ez? Batzutan bai, bestetan ez, baina iritzait bai daula lotuta emakume izatearekin, gazte izatearekin eta beste hainbat ezaugarri pertsonalekin gizarteak berak sortzen gaitula hola izateko eta horri aurre egin behar zaiola eta harri dakat, baina bai iruditzen zait egoera askotan horrela sentitu izan naizela eta ez dela zerbait pertsonala edo individuala, baizik eta orokorra dela gizartean ere. Sentsazio hori bai zara irakurtzen, norberak bere bidea egin behar duela da lekua topatu eta ausartu gauzak egiten, ezta? Askotan errazena izan aldalako konformatzie daukagunarekin, baina apurtxuet barruko bulkadei kasu egin bai, badago horretatik liburuen. Bai da zerbait nire buruai asko errepikatzen diotena eta liburuan ere ageri da eta gaztetasunakin ere lotuta egon daiteken ikusten, norbere lekua bilatzen, norbera bilatzen, inguruarekin harremantzen, eta hor sortu zaizkidan galderak edo plazaratu ditut hor. Thatcher zentzuti izan daiteke bai, gaztetasunarekin lotutako gauze bat, baina Gabriela Aresti erabiliko dugu, Sarriren aipuak bai, Leire Vargas, aipuak, erreferentiek nortzutiez, irakurtzezu zeuk poesia, erreferentiek nortzutiez, eta erabili dituzu, gustatu zaizkizun pasartetxu batzuk bai, poemak jazteko gehiago. Bai, askotan izan diate erreferentian galdera hau, eta ez dakit oso ondo nola erantzun, ez dut bilatu hola erreferente konkretu bat, baina bai jende asko, eta hor agerideanak besteak beste, eta iruditzen zait erreferentea zerbait konkretua izan berrian nire kasuan, edo igual guendikan ez dut bilatu edo identifikatu zein dan, baina bai izan dela jende asko eta gaur egun aktibo daudenak eta lehenokoak ere bai, denetik. Gustatuko litzaizuke, suposatzen dudalako hau, luzerako ariketa moduen ez dakit hartzen duzun idaztaren kontu hau? Bai. Eta hau pausuz pausu joango da, lehenengo liburuarekin gaudelako, baina izan beharko da ederra bai ezta, norbere estiloa eta norberari gustatzen zaiona idazteko alegin hori egitea, egin duzu alegin hori eta uste baino errazago edo zailago izan da? Egia esan, poesia zera baten erraz ateatzen zaiten zerbait da, gero bai nire buruei bueltak ematizkiotela eta ez dakit era gustatzen zaiten, ez hor sortzen da konfliktua edo, esango nuke, baina hasiera baten bai behar batetik eta askatzeko forma bat bezala ibiltzeten zerbait dela eta bai erraz ateatzen zaitena. Momentu baten, zaurgarritasun delikatuaren edertasuna ere errebindikatuko dugu, gainera hori litzateke zuretzat esaten du, poetak erradikala izate, oinarriko zaurgarritasun hori, zaurgarritasuna izan daitekelako ahuldade bat, baina indartasun puntu bat bai, nola ulertzen zu? Eta edertasuna izan dezakelako, zaurgarritasunak askotan ez bai, baina zergaitik oinarrian zaurgarritasun hori jarri? Egia esan, xamurtasun
samurtasunaren teoria hontan eta bilustasun hori zaurgarritasun hortan, bai ikuste dutela edertasun bat beste leku askotan ez detena ikusten, eta mundu bortitz, hostil honetan, oasi bat bezala iruditzen zait, eta benetan jarraitzeko zerbait. Bai sinisten dut, goxotasunez eta elkar zaintza horretan, badaola esperantza bat, beste mundu bat eraikitzeko edo, eta bortizkeritan eta ez detena ikusten, eta aldaketa baten lehen pausua aldala izan. Segurazki izango dabe bai, hain perfektuak eskarala onartzeko, era bat bai ez da? Zaurgarri begara, badanain ondo beti une oro 24 agian ez du egingo. Bai, hori da, eta egiak edo benetako errealitate horrek aitortzeak bai emango digulako nolabaiteko askatasuna, nik uste dut. Poemak ez dira amaitzen inoiz? Ez. Esateko poetak momentu baten? Bai, hor dator, poesiekin aldeten euki konflikto hori edo, batzutan azken puntu hori inposatu inbertzaiolako poesiai, eta askotan ez dakizulako nola sentitu horren inguruan. Denborakin gauzak aldatuko zenituzkelako, zu aldatzen zoaz ere, poesiak hor jarraitzen duten bitartean, eta esanahiak irabazten, beste batzuk galtzen, eta poesia ez da inoiz amaitzen. Eta leku guztietan egon daiteke? Hasieran bertan, badago egunerokotasunaren zerrenda, zoragarri bat, edozein keinutan, ondo begiratuta, danok izan gaitezke poeta be bai? Bai, erabat, egunerokotasun horretan, ontzan momentu bat, bilatu izan nuna, edertasun bat, eguneroko bizitzan, gertatzen dian gauza honetan, txarretan ere, eta horrek bai eman zin, bizitzan beste perspektiba bat, gainetik edo horrela, eta adierazin nahi nun ere. Liburu bat baino gehiago bizi dira hor, adibidez Dorothy Porterren La Máscara del Mono, baita ere Diane Wakoskiren Espainiako erregearen zain, Espainiako errege hori printze urdina dela ulertuta, baina gero badaude presentzia literarioak. Adibidez, Agurtzanek hauntza erosten du, Margarita izen ipinten dio, Margarita horretan daudelako Margaret Atwood, Marguerite Yourcenar, Marguerite Duras, Margaret Mitchell, Margaret May, Margot Glantz, Margarita Frantziakoa, Nafarroako erregina, erreferente literario importanteak niretzat. Orain dela gutxi ezagutu da egile amerikar bat, Richard Yates, eta horren liburua, ipuin liburua, 11 ipuin biltzen dituna, 11 tipos de soledad, 11 kinds of loneliness. Hori aukeratu dut, nik aidetasun moduko bat ikusi dut liburu horretan nire pertsonaia askorekin. Liburu horretako pertsonaia dira Estatu Batuetako gerra ondoko giroan bizi direnak, baina hori alde batera utzita niretzat importantena da pertsonaiak bere garai horretan edo inguru horretan kokatzeko daukaten zailtasuna, dena bizi diralako lekuz kanpokotasun batean. Eta hori erakargarria egin zait eta ikusi dut nire pertsonaia askorekin ere antzekotasun handia izan lezaketela, eta horregatik aukeratu dut hori. Jon Gerediagaren Zerulurren liburua, aipatuko nuke, poesia liburua da, eta poemek harrapatu egiten zaituzte, gainera neurriz antzekoa dira, Eta zuk, Zerulurrei begira isilean egiten duzunean aldarri, ez duzu ezer irakatsi beharrik, baina zure arnasa etzaio haizeari arrotz egiten. Mikel Aion, idazlean noiztik eta nondik ezagutzen zari ezuek? Urruzunotikan ezautorea, ezagitze urte, 2022an, hori da, 2022, ja 3 urte da lehenengo Sararen poemak irakurri nituela, sorte hori izan nuen, oraindik eta gazteagoa zenean, eta egia zen geroztik, ez dakit, edo lehen biziko kolpetik harrituta, ez? Irakurri nuen lehenengo lerroak,
esaten zuen, euria negarra legez erortzen da irailean. Eta nik beti esaten diet poema baten, Urruzunon ibiltzen naizenean gazteekin, poema baten, ipuin baten hasieran ia beti dena kontatzen da. Eta hemen behiraze irudi ederrak eta potenta ditugun euria, negarra, iraila. Eta uste dute hor ja nik pentsatu nuen, hemen bada ahots poetiko oso polit bat. Urruzuno eta sariak bebai, eta saritua izan zen bere poemak egiteko era hori, bazabiltzate, Mikel, irakurzaletasuna bultzatzen, baina idazteko grin hori eta euren ahotsari leku bat uzten bebai, ez da ze garrantzitsue, datozenek izati ezer kontatu? Bai, zalantzari gabe, eta nik uste dute, Urruzunon behintzat horretan saiatzen gara, gaztei haien lekua ematen, idazle sentitu daitezen, idazten dutelako, hain zuzen ere, eta egiten duten horretan sinetzi dezaten, eta garrantzitsua dela jakin dezaten, eta badagoela jende askonik askotan esaten diet, haien poemak, ipuinak jasotzen dira liburuetan, liburu horiek gero esku askotara iristen dira. Eta jende askok irakurtzen du, eta jende askok irakurri nahi du gazteek, kasu honetan, esaten dituzten gauzak, eta uste dute alde horretatik oso interesgarria dela. Sara, aurretik idatzitako poemak, atara duenien liburu Mikelek egin duzulako olako, keinu bat, segurazki gertatuko dauna liburuarekin bebe, baina idatzi behar da, ezta? Eta esan duguna, eta bakoitzaren ahots horren atzetik, eta bilaketa horretan ezinbestekoa izango da, idazten jarraitzie. Hori da, azkenean, bai da onarketa prozesu bat idatzi desuna denbora batea ikustia, eta zenbat aldatu zean onartzia eta siniste zenun hori ere bai ulertzia. Momentu horretan horrela siniste zenulako eta horrela bizi zenulako. Eta gero badaudelako urte batzuk bebai, norbera beho asko aldatzen dana. Gero badaude urte batzuk hor izoztuta geratuten garana, baina bazabiltz bizitzen hori bebai, Sara, aldaketa hori, eta zelan ikusten zu sortzen duzuna erakustie, zelan daramazu hau? Egia zen, bertigo pixkat emate egiten zerbait da, baina gero erantzunare normalean oso positiboa da, beti da oso positiboa, eta horrek ere lasaitzeit eta emateizkit goguak bai jarraitzeko, bai da itxasarri bat bezala. Mikel, liburu hau hartu, esku hartien, eta zer sentitzen da, bat eta bi zelako irakurketa egiten da? Lehenbizi, esango dut, niretzat ez dela sorpresa handiegia izan, Sararen izena ikusi nuenean, ariketan ezagutzen dituelako bere lanak eta irakurriak dituelako bere poemak, ezta? Eta banekielako zer zetorren, nola esateko, ez? Eta gero, oparia handi bada, niretzat, eta hau beti Urruzunoko gazte denei esaten diet, opari bada haiek idazten dutena irakurri ahal izatea. Eta kasu honetan Sararen poesia iruditzen zait pixka bat hemen inguruan ditugun amildegi haue bezalakoa, ez? Eta da, ni poesiari eskatzen diodan gauza bat, dira ederrak. Eta edertasuna gauza importante bada, eta gure bizitzetara ekarri behar dugun zerbait da. Baina edertasun horren atzean, berbada batzutan delikatua dira, ez? Hemen inguruko harri haue bezala. Baina arriskutsuak ere badira, badago beldurra, badago mina, lehen aipatu dituzu kontzeptu hauek, ez? Eta ez ditu eskutatzen. Ekartzen dizkizu edertasunarekin, baina nor daude, ez? Eta uste dut hori sakontasun ikaragarria ematen diola Sararen poesiari, eta opari bada, azkenean, horrelako poemak irakurri ahal izatea, eta kokatzen zaituelako ere nolabait orain honetan, ez? Askotan, gertatzen zaigu zaharroi, beldurrak eta minak bagoaz eskutatzen bezala, ez? Eta horiek, gaztaroko kontua ziren. Nik uste dut, hor daudela, jarraitzen dutela hor, ez? Eta gazte batek jartzen dizkizula begien aurrean, ez? Eta esaten dizu, begira, zu hau ere bazara, orain eta hemen. Eta uste dut hori gauza importantea dela, ez? Nostalgiatik ateratzen gaitu eta ekartzen gaitu orain aldira, ez? Eta hori asko eskertzen diote Sararen poesiari. Lur Gaiastegi zendegi da, Donostian bizi den bilbotarra, irakaslea eta idaztea gustatzen zaiona. Garesti egi Donostiarrontzat.
eleberriko pertsonaia, emakumea, sentibera eta militantea. Idazteko gogoa piztu zian pasadizoa bat baino gehiago. Alde batetik, gerra zibila, gerra zibilan gertatutako oroimen guzti hori desagertzea, eta, pixkat hortan sakondu nahia, eta bestetik gaur egun Donostian ematen ari den turistifikazio basati honen, honekin zerbait egitea da, horren inguruan zerbait idaztea. Gasteiz, han pasan dituen urte batzuk, eta, egia da, asko eman zidala hiri horrek, badakit zer den bertan bizitzea, eta uste dut literarioki oso toki, berezia da niretzat, eta zirrara handia du. Nik esango nuke Andrea Abreuren Panza de burro izan zala, irakurri nunean. Izan zan liburu bat, alde batetik harritu, poztu ez dakit, baina nahiko eragin zidana. Buruan ditudan ideia guztiak historia batean borobiltzea. Guzti hori paperean jartzea. Bi esango ditut. Uxue Alberdiren Janis Joplin, eta Miren Amurizaren Playback. Eta aurrera begira jartzen gaitu be bai. Batez, atzera begiratzi eta gainera poesiaren bitartez eta oso ariketa ederra da, batzutan nostalgia horretan arramazka egitea, baina oraina garrantzitsua eta esaten egon garana, zaurgarritasuna, zaintza ze garrantzitsua da. Ze era naturalean erabiltzen dituzun, kontzeptu batzuk horrenbeste kostatu dana be bai barneratzie, baina momentu honetan guztiok gaude leku berien eta aurrera egiteko ze gogo erakusten duen be bai dinot, honelako ikuspegi batek. Aldatu alda, aurrera begira, gauzak aldatu aldi, Sara? Aldaketa, etengabeko aldaketa baten gaude, inguruko gauzak aldatzen dialako eta gure haiekin aldatzen dialako, eta aldaketa bildurrik etzaio euki ber, azkenean horrek ingo gaitulako, eta ezingo deulako kate hori eten edo ezin da geratu, hori ezin da geratu eta azkenean onartzea da geratzen zaigun bakarra. Orain dela gutxi, Palestinar errefuxiatu baten hitzaldi batean egon nintzen, eta ikasle oso gazte batek, galdetu zion, bere institutoan egingo zutela greba bat, Palestinaren alde, baina bestek esaten zutela, bere kideek esaten zuten horrek ez zuela esertarako balio, eta Palestinarrak besteak beste erantzun zion ikasleek alda dezaketela mundua, Eta gauza ederra da, eta gainera gauza nahiko egiazkoa iruditzen zait, batez ere gazteek badutelako behar bada besteok galtzen joan garen ausardia bat, gauzei aurrez aurre begiratzeko gogo bat, eta hori poesiara ekartzea, ausardia hori izatea, hori paper batean idazteko zeure minez, zeure beldurrez, baina baita ere, etorkizunaz eta gauzak aldatzeko gogoaz hitz egiteko gogoa eta adorea izatea, eta hori liburura eramatea gauza oso handia da. Baina ikusten gabiltz, gatazka horretan be bai, tanta, agian lortuko dela, gauzak aldatzea tanta bakoitza oso garrantzitsua dela. Gero gauza batzuk unibertsalak, mina, bakoitza bererara, aurrera begiratzeko gogoa, bakoitzak bererara, galderak, hori ez da aldatzen, esaten zuzara, galdera asko daude, poemetan, eta gainera poema baten be bai, hau galdera da, erantzunak ez ditut, jarraituko dugu, horretan, bakoitzak bere balkoitik, baina galderekin jarraituko dugu. Galderak eta ez erantzunak. Bai. Egia esan, baina erantzunen bila. Hori da, beti erantzunen bila, batzutan ez da erantzuna, beste batzutan beste galdera bat da galdera horren erantzuna, eta etengabeko joku horretan galdera eta erantzunekin, eta esperantzakin noizbait zerbait asmatuko deula erantzunen bat. Nik uste dut hor polita dela azkenean zenbat mende daramagun gai oso antzeko ibueltaka, eta beti esaten dugu dena dago idatzia, ez ordea zarak idatzia, orain bai, Eta uste dut hori polita geratzen den esaldi bat izateaz gain, uste dut oso interesgarria eta oso egia dela, Azkenean poesia, literatura, inteligentzia bera ere
gai kolektibo bada, ez? Eta bizkanaka bagoaz bata besteari osatzen. Eta nik Sararen liburua irakurri ondoren, goratzen dut, sare sozialetan idatzi nuen, ez? Nire mundua orain zabalagoa da. Baduelako, betiko galderei beste modu batean formulatuta etorri zaizkidalako Sararen bidez betiko galderak. Eta aurkitu ditu dalako behar bada, ez? Erantzun zati batzuk, ez? Hor lerro eta lerro artean, ez? Naiz eta behar bada, poeta askotan ez den kontziente, baina gauza esaten dituena, baina gauza gehiago esaten ditu, ez? Eta orduan nik uste dut hori azkenean dela ederra, ez? Goazela denon artean nolabait aurrera egiten edo aurrera egin nahian ere bai. Atmosfera propioa daukan liburua ere, aipatu izan da, epaimari dagokionez, Donostia Kultura Poesia Saria eskuratuta, begirada hori ez da, begirada propioa eta atmosfera propioa duen liburua, eta ados egon naiteke ikusten dalako hasieratik amaierara, badago hor zer poema guztiak lotzen dituena. Badago gainera, nik esango nuke, ahots bat, eta hori da, batzuetan gazteak menosteko erabiltzen den zera da, ez, bere ahots poetikoaren bila ari da eta oraindik ez du aurkitu, ez? Batzuetan baliteke hala izatea, baina nik hasieratik, ez? Eta lehenago ere ezagutzen nuelako Sararen ahotsa, ez? Eta liburuan ikusten dut, ez? Eta uste dut badagoela hor bide bat, ez? Askotan zaila da, lehen ere esaten zenuten. Esan nahi duzun hori buruan ondo geratzen da, baina gero esatea, idaztea, eta benetan esan nahi zenuen hori, nola esan nahi zenuen hori topatzea, ez? Ez da izaten erreza, baina nik uste dut Sarak topatu duela, eta poema askotan asko nabaritzen da hori, eta beraz horrek ematen dio halako batasun bat, ez? Ez da, badakizu sartzen zaitu bide batean, eta laguntzen zaitu, ez? Eskutik heltzen zaitu, eta eramaten zaitu bukaeraraino, ez zaitu askatzen, eta bat batean dira, zertara dator poema, ez? Beti dago bere eskua hor, ez? Eta hori uste dut, gauza handia dela, eta ni ere, naiz eta Sara ezagutu, impresionatu ninduen, ez, liburutik horrek. Basabiltzi idazten, Sara? Bai, azkenean inoiz ez delaga izan idaztia, eta horretan jarraitzen dut, bai. Eta Mikel Beibiliko da, dinot, mila saltxatan egon da, bestak beste elkarrizketatzaile Beibile zara eta liburuak, literatura eta bar, badaukat hemen, antzerkiarekin lotuta antzeslan bategaz abiltz. Bai, hori da. Orain batez ere antzerkia idazta gustatzen zait asko eta gero antzeslanak egitea. Idatzi puinak be bai, Puinak. Bai, idatzi, Bai, pixkat utzita daukat, eta bai, badut gogoa, Eta poesia ere bai, pixkat, ari naiz idazten, ere bai, azkenan antzerkia eta poesia oso hurbileko, oso ahots hurbileko daukatela iruditu zait beti, ez? Eta bai, horretan ari gara pixka bat, eta azkenean ere bai, nolabait erreibindikatzen literatura dramatikoa ere literatura dela, ez? Eta antzerkiak ere baduela parte hori, ez? Literatur parte hori, eta merezi duela leku bat ere bai, irakurleen apaletan, ez? Josteko eskuliburu baten egituraz, ama-alaben arteko transmisioaren inguruan, memoria, identitate eta harremanak ehuntzen dituen liburua da. Helduentzako berrargitaratua. 100 urte atzera idatzitako eleberri honetako agertokiak dira Baztan eta Iruña, eta Agotak eta Iruñeko festak gai nagusiak. Aingeru epaltzarena da San Ferminetan girotua dagoen lehen eleberri klasiko honen itzulpena. Amona intergalaktikoa du Nikok, eta ondo asmatu duzun bezala, abentura divertigarriak biziaraziko dizkizu. Nahi alduzu beraiekin batekin? Bizi dugun eta inguratzen gaituen garai ilun hau. Etorkizun bat behelainozkoa, eta genozidio bat laukan. Mundua zauri bat da, eta odolusten behar du. Gauzak nola ulertu dena bortitza denean, gorputza erbeste zaizunean, aberri tirano bat atean. Bizitza ez da matematika, baina azalak badu zer esanik. Eta imaginatu zaitzaket libre, libertaterik balego. Estizko katana bat. Hauxe litzateke gure mendekua. Esperantza, xamurtasuna eta elkarzaintza. Amain eman, biluzi bat, zaurgarri bat, eraiki dezagun mundu bat, esku aurretan kabitzen zaizuna. Bizitza bat, guztion neurrikoa.